Egunon Euskal Herria eta ongi etorri txorienera. Astelena, aste oso bat aurretik, guztira... 10 errezeta, zeona da matematika jakitea. Azkarra izan zara. Eta bakizue guk, euskagula egon batzu programatuta, eta gaur da, gozo zaleen egona. Aztenenak gozo zaleak dira txorienen, eta nik gaur ekusi karri gizuet, hau limoi tarta oso klasiko da, oso egolan... Orea euskor bat azpian, nolako limoi krema bat eta merengea. Hori erabat, buelta bat emango diot, eta limarekin ingo du berdina. Betxu, goxua. Gero, merengea laberatu dingo zu edo... Erre ingo du, gainerri ingo du bakarrik, gainerri ingo dut, aukera dago, ez da daukasun entzako sopletea, hartzen duzue, jartzen duzue grilla topera, eta gainerre, baina nik ingo duena merengarekin. Ingo du merenge italiar bat, hau da, 121 gradu hartu arte almibarra ingo dugu, gero horri botako diogu, ordan kozinatu ere ingo da, zuringoiek, eta beste gainerako izango da, limoi tarta bezalakoa, baina lima zukua botata. Ordan, egia da bizia badala, hau potentia da, eta erz da, erza, goxua, eta, nik uste gustatuko zaizula. Eta lima kontuekin jarrituta, lima, Lima nik bakarrik, apaintzeko ekarri dut, baina gaur egia da gozo zaleen eguna dela, eta zitriko zaleena, biak, errezta biek aukiko dute lima, eta, fruta kontuak, ez? Batzutan ekartzen ditugu hor, txokolatea, esne gainada olakoak, baina gaur lima eta nera izango da mango musa. Beraz, goxo-goxua espero dugu gaurko astelena, eta nik nahi dutena jakin, errezetia. Musa esan duzuen hortan, nik enbide botako izuet, eta lehen errezeta horrela doa. Robotaren erretiluan irina, azukre hautza, gurin gogorra eta arrautza jarri eta nahasi ingo ditu. Hau plastikoan bildu eta ordu betez oskaiura sartuko du. Labeko bi paperen artean luzatu, labeko erretilu borobil batean jarri eta babarrun batzuekin labera sartuko du 15 minutuz 180 gradutara. Kendu gaineko babarrunak eta beste 5 minutuz erre. Atera eta utzi oste. Limarekin, arrautzarekin, hartu almidoiarekin eta azukrearekin lima krema bat egingo du. Bukatzeko, arrautza zuringoak arrotzen jarriko ditugu, 121 gradutara almibar bat egingo du, hau arrautzei bota, eta ero tarta montatuko du, oinarrian orea euskorra, gero gainean lima krema, eta bukatzeko merenge pinportatzu gainean jarri eta erre egingo du. Orduan, lehengunean zuk orea euskorra eskuarekin nintzentun, olako katxarro bat ero etxian, ero olentzer hori eskatu diazuelako, ero oparitu dizuetelako, izaten mauzue, erabiltzeko raketa, erabiliko du, opala, honi horrela deitzen zaio, eta hemen ingo dituguna, osagaiak. Irina alde batetik, azukre hautza, gero, gatz pixka bat, noski, beti guri zaporeak altzatzea gustatzen zaigula, altzagarririk eta ez dugu botako, ez dugu altzatzea nahi, eta, hau, nazingo pixat, eta ero, gurin hotza botako dugu. Arrautza kasunetan botako dugu? Gero botako diot, eta, ja, behin gurina hartzen hasten danean. Orduan, honi, goitxo, pixka nazi, eta oin, gurina. Saporia altzatzea gustatzen jakun hemen txorienen, horregatik lima aukeratu dugu, ze limak bauka, gaitasun hori, saporiak altzatzekoa eta ukitu garratza ematekoa sapore desberdinei. Originalki Asiakoa da, Asia hegoaldekoa, Persian, gaur egun Iran gune horretan eta Malasian dauka jatorria, eta Europara heldu zan 13. mendean, ze ekarri zabien mariner ingelesek. Mariner ingelesek erabiltzen zabien lima zukua eskorbutuai kontra itxeko edo, horrei aurre itxeko. Orduan, holan heldu zan, purtsu bat medikuntza bezala, eta gauzia da, limoi mota pila bat dauzela gaur egun, baina guk supermerkatuan ikusten ditugu limak eta limoiak. Gero, Ego Ameriketara joaten basa edo, erdi Zentroamerikara, hori alderantziz doia. Hau da, guretako lima da, txikia eta berdea. Eta limoia da, haundia eta horia. Han alderantziz. Dan, limoi bat eskatzen bozu, hori aterakotzue, eta lima eskatzen bozu, limoia horia guk esakotzen dugu moruan eskatu gotzue. Orduan, apurtxo bat, nahazte borrastia badau, baina guk ezagutzen duguna behintzat lima bezala, da hau, txikia, berdea, oso zitrikoa, oso aromatikoa, eta, garratza daukana, eta ez daukana azirik. Guk, sukaldean, lehenko limak hasi nintzenean erabiltzen, limoi berdea bezala ezautzen genuen. Eta horrela ditzen genuen, limoi berdea. Eta limoi berdearen zer dauka zoragarria? Azala.
lima baten azala hemen erabiliko dut. Besteak erabiliko ditut, bi erabiliko ditut, merengeari ere botako dio bai pixkat eta holan, baina, eta krema iteko, zuku erabiliko dut, baina baten azala hemen jungo da. Hor, ja, hasi da pixkat nazten, eta ero arrautza botatzen diogunean, hartuko du gorputza honek, salata pixkat gehiago, baina, entzuten diozu, ez? Beste da ingo txixo, Ez da problema, ez dut uste beharko da. Bueno, 180 da 180 daukie ura, limek, eta bai die oso aberatsak C vitaminan, karbohidratotan, eta daukie magnesioa, potasioa, eta nutrizionalki oso interesgarriak die. Bakitzu zer daukan ur asko bai? Zeinek? Gure lur planetak, zigor. Da segatxik, hainbeste ur baldin badauka, 170, hau da, bi eren ura dira, segatik ez da ur planeta deitzen eta lurra deitzen da, ez? Ostra, ze galdera sakona eta egia da, bere zentzua da. Segatik, Patrizia? Ez tozte jarri gidoian, da, galdera erretorikoa. Bale, ordan ez dauka. Zuek erantzuna baldin badukazue, idatzi mesedez, txorienea.bildua.eite.eus, eta guk, zuen erantzuna jarriko ditugu. A ber, baldin badakizu, ze bestela... Egia da, geixenak, 170, ura da, baina geixena ur gazixa dala. Bai, bale. Eta gero ur gozoen artian bebai, edangarrixa dana da 0,00 zazpia. Beste dana da, edangarria ez dana, hau da, edan ezin da, baina erabilgarria da. Beste gauza batzutarako bebai, erabileleike. Orduan, kontsumorako, ez da ur eskasia dago. Esaten dute, etorkizun batean, munduan gerrak eta egoten badia, uragatik izango dala. Gu alde hortatik, Durangaldean ondo da bitu, ez da gita aukera hor argazki batzuk eta jarrik izu, lehen guzuakin asteburuan jun naiz hor Mugarran, gu Mugarra mendia daukagu, Durangaldean hor jurretan, eta handago, kobaz beteta dago, eta hor mineral ateratzen zen, horietako hainbako betatik, osaiatu ziren, ez dakit lortu zuten asko ateratzea, eta holako baten badauka holako 80 metroko rapel bat, hau da, holako zulotik beran justen zara, eta dauka laku txiki bat, oin bertan 4 metro berago dagoela, ura, baina kubritzen duenean 8 metrero kubritzen ditu, eta han sartu ginen, eta ura benetan, ni esan zian, zer erango zu hori? Ura, zagusarran kakak baino ez dauz. Hemen bera, 80 metro bera zagusarrak ez dira sartzen. Horre uro hori horra juteko filtratzen da, Mugarra mendi guztia dauka gainetik. Hori zegoen, benetan, hile gutxi, txuriak enu izaizkit, benetan. Ez dakit zer zaukan. Gaztetu izara. Ura oso ona. Eta esan dut, ostra, ez da jerostea bada honero, baina biharko egunean, tubetxoa jarri eta etxera ura. Bide hori jarraitzen boso ura edateko egunero, hor ez dakit ura gabezi egongo dan. Baina, esaten daue, egisa dela, ura danontzako dauela, 6.000 milioi pertsonan dako, baina gauzia da, txarto banatuta dauela. Hori bai. Eta orduan, geixen daukienek, hau da, geixen daukogunok, itxen dugu, erabilketa txarra urana. Hau da, erabili baino gehiago, alperri galdu. Zera itxen dugu, alperri galdu, hori da. Eta orduan, nik ekarpen batzuk ekartzen batzut, hobetzeko edo. Ez dakizuko lan dutxak hartzea itxuzun, luziak, motzak... 2 minutu. 2 minutu? 2 minutuan gorpu txikia daukat. 2 minutuan nik kanpoan, hau, goizetan, demostratu, jartzen du mikroin labean, kafenzenea berotzen 2 minutu, dutxara noa eta ping inorduko kanpoan. Ja, kanpoan. Oso azkara ditxera, jaboia eman garbitu eta segi kanpoan. Badauz batzuk hor dutxak egunero, hartzen da biela. Ni gaixotu ikena zorrekin, naiz pertsona bat. Denbora pila bat, gainera txorrotako gura, nik ezagutza ditut pertsonak, txorrotako gura jarri, joen, 5 minutu itxuin da. Eske bero, nahi dute bero egotia, baina sartu zara, minutu erdian berotzen data. Hori da, sartu zaitxez, beha da. Hori nire zenerrak lehen itxen zauen da, jartzen sostan olako... Ni semiakin eta hori, hortzak garbitzen dituztenean, ura martxan beti, ez, busti, eskuia eta garbitu. Eta, mesedez, sekula etzazuen txixadutzen. Iruditzen zait zikinkerio. Eta badao, jentia egiten dura, eta ez... Gainean jentiak ez eta ura aurrezteko. Hortan gastatu aldugu, Eta horti bera doa zeituan, ez, berdin zait. Bueno, Horea euskorra hemen baguze pixka landu, gero eskuekin, eta hemen listo daukagu. Oskaiura gutxienez ordu bete. Hemen daukagu ja...
Gogorra. Hau, jarriko du bi paperen artean, eta hemen, pisua jarriko du, babarronak lengunean erabili nituen, kiloan okan horre txokoan ingen duen tarta, eta horiek dia, bakarrik pisu moduan gero ez altzatzeko. Aluminio papera jarriko du, irekiko dugu hemen hau, eta gero, 15 minutu 180 gradutara egingo dugu. Eta gero honek, berdinak alditxuzue, berdin, horrepetiko, horre die, bakarrik, kartel bajarriko die, espada. Hori da. Musik ez egin honekin, ez jan, sakramentu guztiekin. Kozinatzeko, ez kozinatzeko, ez labera sartzeko dira. Hori da. Gero, ura, holan, aprobetxatzeko bai, euri ura, bidezkak garbitzeko, eta horturako, baratzerako ura erabiltzerakoan, hori ez, euri ura aprobetxa. Nik uste dut gaur egun, gaur egun tipikoa da, betidanik ikusi izan da, hortuetan, holako honek ontzia ondixak, ez, eurixan ura aprobetxatzeko. Gu erreka basterrian bizi garen, gu bomba egin dugu betik. Gu beti bomba erabilizan dugu. Deko hortua errekatik metro batera. Hau da, uoldea daudenean gure hortua urpean geratzen dien lehenetakoa da gure inguru horretan. Gero, lorategixetan eta hortuetan beba, esaten da, tantakan urestapena, oso ona omen dala. Hemen baina jendea badauka hori sistema hori. Nik etxian badukat, Nik etxian badukat. Eta gero, esaminatzen du bai, igerilekuak garbi mantentzia. Ura holan geixegi saldatzeko, edo... eta gero hor, beste debate bat, ez? Txixa dutxan bai, baina txixa igerilekuan, ezin da, gaina hautz, olako katxarro gorri bat ateratzen da, pixaiten bozu, eta juten za, eta zure atzeti doa hori gorri. Hori, esan mitoa, zuk ikusi izan dozu? Ez, sekula, baina beti entzun dut. Hori egiten da, eta ia da, funtzionatu egiten dudala. Zenik, ez dute, espada, ez dutin, inoiz. Hori, pixa, hor. Zeraz, ez zazue pixa enpiztinetan. Mesedez. Eta, zuri, izaten botzu esigor, behitxu, emon gotzut, ez dakit, zupentzot dirukuporu bat olan potentia, 10 milioi euro. Emon gotzut, 10 milioi euro, eta sosketan joango da, jauziko zara, planeta honetan, lur planetan, edo non, ontxe berdan. Zuk? Ostia, edo non? Edo non. Zuk kontutan auki, aldala izan, gerra baten tartian, aldala izan aramaixon, edo aldala izan ozeanoan. Kontuan aukitzen bozu, 160 ura dala. Claro, eta 10 milioi zer izango, 10 milioi txamponetan, ze ozeanoan, 10 milioi txamponekin, urfera noa, segur, bai edo bai. Zure familixai emungotzi badazpada, zu abernun agertzen zaran. Zuk zezango no, moduan geratu nahi da hemen Euskal Herrian. Aukera nahi hau. Espada, ez gaitezen arrizgatu, eta bukatu behar dugun, ez da git. Ez que jendiak baietz esaten dau, baina nik uste dut, ez da bela ondo pentsau. Dauen ur kopurua eta dauzen leku arriskutsuen kopurua. Orduan, egisa da, gu, entxe privilegioan bizi garela, beraz? Bi aukera dauzkagu hemen, hartu, plap, buelta eman, eta gurina honekin egia da, esala itxatziko, zapakizu hori euskorra oso gurina asko daukan hori badala, ero bestela, papela erabili aldugu, zapantu, holan, zanpatu ondo, trukona. Gero, pasatuko diogu arrabola gainetik berriro, eta ingo diona, iskinak, gehiizkoak, kendu ingo dizkigu. Orduan, hartzena, horrela, pasatu, gainetik, eta papera bera naukita, berdin da. Eta papera daukanez, hori bai, oin, pisua jartzeko, normalean gu jatetxetan, txitsirioak, normalean txitsirioak izaten di, ez dakiz egatik, baina ni beti jatetxetan erabili izan duanean, pisu moduan zerbait gain jartzeko, txitsirioak. Hau izan zen, ez dakit, hor txokoan egon ginen, zerbait ingen duen, eta babarrun pakete bat zegoen, kilo batan, ez dakit zeinena, baina ja, kilo hori, etzan gernikakoak, ez horrek. Eta, hauekin, orduan, aluminio papera hartuko du, beti aluminio papera alde, zaten dena, brillantea, dirdirri jenda ona, hori da, gaizki iten dugula denok, ogitartekoak holan atatzen ditu, ez. Hau izango zen, janaria ikutzen dauena, orduan. Hartzen dugulan, labea, 180 gradutara daukat, barru nahotako isiu, eta honekin zer ezaigu ingo, altzatu. Hori bai, geratuko zaigu txuria barrutik, kozinatuta baina txuria. Ingo duguna da gero, kendu ingo diogu. 15 minutu horrela jarriko, eta 5 minutu, aluminio paperik gabe eta ja ezaigu gora igoko. Egisa da saltzaitzu ustela holan sukaldaritzako dendetan espezializatua direnak, arrixak. Abai?
Hori nik ez ditut. Bai, harri berezixak, holan grisak izaten dira, ez dakit zen materialetakoak izango dien, ceramikaskuak edo, baina osatzen dituzte. Ba, barrenak etxean dan dauzka. Hori bai, hori arrazoia. Eta 11 minutu, hau, barrura, eta jarri dezagun orain, betegarria martxan. Lima krema iten. Oso ondo. Eta ura esan dugu, ikusten dugula, ez? Itxasotan, ibaietan, erreketan, baina gure egunerokotasunean, nun ikuste ditugu asko? Ura, botelletan. Odeietan. Beste fenomeno bada, ez? Azkenean, lainoa horti dator. Azkenean, ezetasuna kondentsatzen danean, odeiak sortze ditu. Eta, laino desberdina dauz. Bai. Eta horrein artean bai, behelainoa. Behelainoa hori da. Azkenean ez gara araño goraino joan bier horrek ikusteko zeran sortzen dien, baizik eta gabero bai, temperaturak bera itxen dauenean, behelainoak sortze ditu. Eta zu hainbeste joaten zara gainera mendira da hortan. Bai, tokatzez, Badakizu, gukan, oikoa da Durangaldean esatea, gaur Maria Sarre dau txapela daukalakoan botok, ez? Bai. Eta lehenkoen lurreri, da ez da izer, da pitu, gaur Mari Sarrez txapela dauko. Aita, nik gurot junan botora lainoak ikutzen. Eta nik ez da ize pentsauko da, karo, ikusten dau lainoa, eta ez da idan gero ikutu ero gainean etzan alko da, gero, ez daki, juten garenean, egongo laino artean, gaina umeldu ingo garela, baina... Edo pentsatuko dago igual sapore hona daukiela, ez? Bai, ero koska ingo dio, azukresko honek azukriek bezala. Ez dakit, baina bai, bere imaginazio horti doa. Hanboto baino, apurtxo bat gora hau, joan bida, ze honek odei desberdina badauz, eta batzu ditzen di, goi mailako odeiak. Hone dauz, 6.000 da 13.000 metrotara. Yep. Beraz, badie, hanboto baino, metro apurtxo batzu gehiago. 5.000, 6.000 gehiago. Hori da. Eta honen lainoak egoten dien normalian, -35 gradutan. Beraz, araño heltzen bazara be, apurtxo bat izoztuta helduko zara. Vale. Gero dauz, erdi mailako odeiak, honek igual, Euskal Herriko mendiren baten aurkitzu eike, 2.000 eta 6.000 metro artean aurkitzen die. Honek izaten die, beraien temperatura izaten da, -10 eta -35 artekoa. Eta... Norbait egongo da txeko lanak egiten, telebista jarrita entzuten da, pentsatuko du, ostra, eguraldia ematen ari da, bai, beho edeiak, gero hor, ez dakizer. Ez naiz, June Ansoleaga, Patricia Bitelinaz, eta hau, odei kontutan. Sí. Ez, eta gero lehen aipatutako behelainoa, ez, lurrazaletik horrek ikuste ditugunak, 2.000 metroko garaiera arte bakarrik aldienak egon, eta horrek, -10, -0 gradutara egoten da temperatura horretan. Eta gero dau, beste odei txiki bat, bihotzonekoa dan edonor gainera igo leikena, eta, bihotz honekoa espada, lainoak gainera igotzen bazara, detekta hoiten dutzu. Galduta no. Son Goku, Ostra. Kinto lainoa? Bai. Jose, gor. Parkatu jozu, bakizu, Joder, zenba denbora entzun barik, egia da. Betxu, hori eguraldixan etzabien esango. Ez, hori etzabien esango. Horregatik ikusi behar txorien, tontolapiko batzu garelako. Bai, holako frikikadak botatzen ditugu guk txorienen. Bai, egia da. Ni kamiseta banauka Son Goku horkin donen, eta makillarekin atzean olan egan, hori oso kamiseta mitikoa zan guk. Niko laguak hainbat kamiseta izan ditut, eta nire semeako indauka pijama, baina ja da Son Goku hundiana, ez da, Son Goku txikia zan, bai, teke pitlina, eta txikia da bertzen zan, eta holan... Apur bat bihurria zana. Bai. Kosko behiorik ez zeukan, ikusten zen, hori egisa da, hor? Eta izai, jarratu, Patri. Bai, beste odei batera pasako gara, odei digitala. Ostra! Hori, bai, egia, zeratik deitzen zaio odeia, bai, hori gorde odeian, hori gorde odeian, ni hasi zienien, esaten, zer gorde odeian, zer letxe? Eta zer da odeia da, egia da, kontzeptu bat dela, imaginatzeko, saia dana, zera interneteko zerbitzari sare bat, ez? Eta orduan lehen oitxuta gauzen, gauzak ordetzera gure mugikorretan, gure portatiletan, ezaki CD-etan, baina, karo, odeian kontzeptua da, zehose, zuk sinistu inbiosuna. Hau, odeian dago. Da, hori, zerbitzare sari bat da. Nun, horrai esker, gorde geike, argazkixak, musika, fitxategiak, teknologia pila batetan erabiltzen da. Eta dana,
online geratzen da. Vale. Hau da, zuk zure mugikorrian naiz eta argazkisak gorde odeian aukitzen badituzu, mugikorrak galdu itxen bagatzu. Edo bueno, estropa itxen bagatzu, aukatzu eskuragai Joan, anbotora, eta odeian, anbotoko odeian, han arkituko zure mugikorra, informazio guztia. Nik uste horrek goi mailako odeia diela, 6.000 edo 13.000 metrora, baina bai, egisa da, imaginatzeko, karo, odeia jarri zabien ez izena, putxua saia dela, baina, ez dakigu teknologiak zelan funtzionatzen dauen, baina, bakigu, zer eitzen dauen gure egunerokotasunean. A ber, ezer baino lehen, ze hoi momentu hemen kritikoan, krema bat egin behar du, kasu honetan, gozogile krema bezala, baina esnea erabili berrean, zuku bat erain alduzue, limoiarena, limarena, larainarena, mandarinena, nahi duzuena. Hemen, 5-4 limen zukua, bota dut hemen azukrea lima baten azala birrinduta eta harto almidoia, eta oin, holako krema bat zer ematen du beti? Arrautza ere. Hartu, arrautzak. Kraskatuko ditu, 4 arrautza, hau berotzen jarriko dut, hemen gero utzi du pixkat, baita nahasteko beto, eta ingo duguna da, gozogile krema bat, gozogile krema errez izango da. Hartu, zuku hona botako du, gero berriro bueltatuko du, eta berotu ingo du. Eta gorputza hartzen duenean, hartu, mauka batean sartuko dugu, eta hori erabiliko dugu, gero betegarri modu. Bikai, ze goxua. Baina hemen lima ikusten dugu leku danetan, hore euskorrak lima dauka, betegarriak lima dauka, lima sukua bebai, baina, bueno, birrindu da. Bai. Lima tarta da, estela esaten duena, gezurretan dira. Hori da. Zu, baukatzu baituria zigor odeia erabiltzeko, hau digitala edo... Zerbait izango dut, bai, uste, bai ez, nahi eta nahi ez, gaur egun ez, gauza pila bat... Zigor, txorieneko dara, daukau? Bai, txoriene... Horan moldatzen gara, ez, lanian, errezetak igotzeko, aldekidiekin eta partekatzeko, gidoiak eta jeisteko, hori erabiltzen dugu, azkenean, egia da, gure egunerokotasunean hiltzatuta dauen gauza bada, eta nahiz eta zuk egunerokotasunean betza, niko odeia ez dut erabiltzen. Erabili baina gehiago. Bai, dano, eta gauza pila dut. Patri, parkatu, odei kontuak astu baino lehen, hemen ingo duna almibar bat, gero merengue italia reiteko. Orduan, behar dut, 50 mililitro ur, o gramo, normalen sukaldia dana gramotan egiten du, eta 150 azukrea. Honi emango diogu, eta gutxi gora era, termometro ez daukasuenak, 8-10 minutu beharko ditu, honek, irakiten, 121 graduak hartu arte. Hori da, globo puntua deitzen dela. Hau da, hemen bitxadera sartu bagenu, putzain eta bestaldetik globoak atarako zian. Hemen, irakin du, eta oin ingo duguna, zukua, botako du, arrautza, irabiatuen gainera, eta gero, hau, berriro, hemen, zutara, loditu arte, harto almidoia daukanez, berdin digu irakiten badu. Ez baluke harto almidoirik, 83 gradu hartzen dizkigunean kanpora, bestela moztu ingo zan. Ze hau berdina egin alda bakarrik horrekin, arrautzakin eta azukrearekin, baina guk irina eta bota digunez, honek irakinin behar du. Gehiago esan gizu, irakitea komeni da, irin zaporeak entzeko. Orduan, krema egiten, hemen. Oso, hitz egin dugunez, zigor, odei digitalaen inguruan, eta ur gabezian inguruan, bixen arteko erlazio bat behai badau. Ze honek datu zentroek eta sareek eta... Ura behar dute, ez? Honek bero-bero jartzen dit, eta horrek ura bie daue pila bat... Otzitzeko. Da ointxe, gaur egun pila bat erabiltzen den adimen artifizialakin gainera, horrek bizkortu dau, geixau, erabiltzen dugun energia. Adibidez, olako txat batek, adimen artifizialana. Bakarrik, 50 testu idazteko, ditxu, litro terdi ura. Bai, hori hotza mantentzeko katxarro inguru... Baina ura birziklatu ingo da, suposatzen dut berdina izango dela, ez? Pentsatu dut baiet, baina, pila bada, eta horregatxik esaten da bidez, adituek, erabiltzeko biedan kasuetan, zentzuekin, baina gaur egun bebai, jendeak erabiltzen dauela, alperrik, txantxa jotzeko, edo zertarako, galdetzeko da gauzea faldukot, eta bakarrik ekimen txiki horrek, pila bat kutsatzen dauela. Bai, eta oso kutsakorra dela. Gero, jarri zien moda, noin dela hilate batzuk, adimen artifizialakin itxen zien olako irudixak, eta,
ez dakize pelikula moduan jarri gura urpegixak edo jo bain, nik sartuko zut argazki bat eta zuk egin hau baina marrazki bizidun baten edo Los Simpsonen aurpegixakin. Horrek pila bat kutsatzen zauela. Orduan, dana neurriz. Lima neurrixakin gure postrietan eta adimen artifizialen erabilera. Eta teknologian erabilera bebai orokorrian neurrixakin. Neurriak imakusat ibili behar da? Zer? Suaren indarra. Hemen iskutatzen ibili nahi, baina erakutzingo izuet, bello. Hemen pixkat itxatzin da behian. Eta zaporeik usainik ez du bota, baina zer egin alda? Iragazi, orduan. Pinporta erreak, idatu zegizkigu hemen irestontzian, eta ez da problemaik, ustuzu, zukaldari ere gauzak erratzen zizkigu. Baina, ez da usaiik, ez paduka zaporeik berdin da. Orduan, horrek, jaitxingo diot, esan dakoa. Globo puntua. Globo puntua behar dugu. Labekoai 5 minutu, gero kenduko izkiot babarrunak, eta beste 5 minutu ezer gabe. Eta hau hotza dagoenean, etorriko gara merenge bat egiten, eta gero muntatze besterik ez da izango. Orduan, mendik garbi atatzen da. Bueno, laguno, bueltan gara. Hemen dagoeneko ikusten duzue, ja egin zaigu oinarria. Eta 121 gradu hartu duen almibarrau merengera botako dugu. Poliki nahazten dugun bitartean, Eta berbena hau sekarri oso, dekorazio gisa. Pero apaintzeko. Ilusia inditor kanpoan berbena geneukan. Kontuz almibarrekin, esan dizut. Inaz! Erretegotan ni erre behar naz, Patri. Zekaro, honek, hainbezetan taka joz, baina mutil jarri zu zapiren bat, errekosaren zube. Nien az, honek. Daukate azala, baizu boa konstriktor baten, hori, zu, ez kontu zibili beharra, ze esan dako, 121 gradu hartu ditu, 121 gradu, ez da normalen gure gorputzak onartzen duena. Zuk dutxan, zematean daukazu jarrita, dutxa? Ez dakit, nik daukat hori bat gorria eta urdina. Nik graduako lan konkretuki ez dakizkit, baina egisa da, ni ataratzen azenean, normalian, azara gorri xaukitzu dutela. Nik dagat ura bero, eta horregatzi da, behitu, zenarrakin ezinaz inoiz batera dutxau. Zeba? Da, gustako jaten, da berai bebai, ezke niretako bere ura temperatura hotza da berak ezen da hotza, epela. Eta beretako niria da irekiten. Eta nik miresmena daukat, Patri, jende hori esaten duena dutxa eta gero bukaeran urrotzakin, nire miresmen guztia jende horri, Osa, ze behar dago, hori egiteko urrotzatekin gero. Bueno, gero ontxe kirol munduan, zuk ez dakit ikusi dozun. Ontxe kirol munduan eramaten dibe, holan, bainerian, eurotza da, izotzakin da, jendia hor murgiltzen dala da. Zertako? Nik horretako ez da balixo. Baina zertako, gaina esaten zer, horrekin gero aktibatu iten zaizutana, gogorra geratzen zara, eta... Bueno. Ez dago, bizitza oso laburra da, eta zetako sufritu behar dugu. Hori da. Hobeto merenge bat hartu, eta merengearekin gozatu zuen bizitza. Bueno, hemen, lehen indugun krema, hor daukagu. Hor daukagu oinarria. Hemen ikusten die, lima pinportak, lima nasadanak, eta hor bai ikusten die. Esaten dauenak honek limarik ez daukala, eta hemen lima zuku pixka bat ere bota dio, zebakizu merengaiteko gatz pixka bat, eta limoi zukua ero, holako azido bat, ondo etortzen dala. Orduan, hau, bukaerako hemen apaintzeko, beroa dagoela oraindik, azkenean oin almibarra bota diogu, eta, eserrez, izango da, gure, oinarria, lima, krema honekin, hau nola egiten dute holan profesionalako lan, hartzen dute holan? Hori da? Girotutoa. Girotutoa. Eze askazo, zen Patri? Bale, vuelta, galdi. Bale. Ointxe, segi. Hau da, ze ondo... Lantaldean, Lantaldia. Hore, nire lana da aerosuena, Ez, pentsa, baina bere abiadura puntuan ematea, nahitan ezkoa da, tak, dena, krema guztia hemen, hau, orain, zabalduko du pixka. Eta hoxe merengia jongo da, holan... Aldamenetan, ingo dolako botoitxo batzuk ingo. Dan ez dut, egin alda, normalean olakotan, izaten da, dana bete egiten dute txuriz. Menik ikustean nahi dut baita. Orduan, ingo izkio, hemen.
Horrek, bai. Bai, baina dana bete beharrean, Bakarrik... iskinetan bakarrik jarriko izkiot. Eta... Karolina txikiak. Bai, edo profitero txikitxoak. Eta hau normalean, zuek sopletea izaten bauzu etxean, sopletarekin gainerre pixkat, horrekin, aia politxa bat geratzen dela, baina bestela, labea jartzen duzu grillean topera, eta, beste aukera bat izango zen, Eta bestela? Airfryerrian esan kabituko hau, opatematek esango zuen hori, airfryerrian sartu ezkero. Eta kabitzen basan be. Eta kabitzen basan, baina hemen ingo diot. Erdian, beste... Alai. Tak. Da berbenia hor, tak. Eta... Buene! San Dios gure beixek ormagora. Xene, zu, kontuz. Gaur, iturreta hemen kontuz, Betiak kontserbatu nahi ditut eta... Lasai. Ze politxa gainera geratzen dan, Hau da, tipiko, horako, pelikula estatu batu errete eta aukitzen da bena, bizilaguna jeruteko, da hola, limoi tarta baten jotzut. Ez! Hori merengian da bakarri, baina... Merengi geixua botata, jarrita... Eta ez erreta. Eta hemen, tartian jarri alko genizkioke dana, asmo hori izan, baina nik mangoarekin egindako postre ere dastatu nahi dut, eta hemen daukazue gure lima tarta. Platertxo bat, Vitali. Bai, nola ez. Eta, hau moztuteko... Xerrasko bat. Igual, bai, zeboiruka ino, Bai. Bai. Ni ez gustatzen platerian da ibiltzea, baina egia da. A ber, atarako zutorako palatxo bat. Labenak inberagerekin, egin aldut behar, Joe, entzalada, behitu behian zelan geratu dan, poli-politxa. Hori alesei, gorde, bakizu oso barbena salia dala. Pila gustatzen zaio. Eta jaun Andreok, oin hau, dastatzea besterik ez. Belarra daukatek. Venga, ala, padre, eman joiara, ekina. Aurkeztu baina. Ez, aurkeztu dut, osoan aurkeztu dut, bai, oin jateko, hau da, jateko. Vale. Zuketanik jateko. Joiara haundia, Ba, Postretan, beti. Ale, ba. Merengia kosina baino zulako, Bestela. Ez duzu nahi ensaladarik. Ez eskerrik asko. A ver. Gustua. Bueno. Erra du, Bixi. Ez dago, Baina goxo benetan. Fresko. Segitza da, zitrikoak entako sinatzen dozunean, normalien saiena izaten da azukre puntua aurkitzia. Ze igual garratzegi da, baina hau dau, benetan bere puntuan oso goxua. Sí. Eta zigorrek hau bukatzen dauen bitartean, nik aurkeztuko zuet, mango musa. Hola. Mango musa, zigor. Mangoa eramango dau, lima lehen esan dut dute bezala, nik bebai jarrikot, baina bakarrik apaintzeko, hau da bakarrik birrindura moduan, esne gaina, azukre hautsa eta gelatina. 3, 4, 5 osagai. Egun honetan simple etortenaz, eta ikusiko zu zelako goxua geratuko dan, botako zute errezta bai. Bota. Lehengo gelatina xaflak urotzetan hidratatuko ditugu. Mangoak zuritxu eta birrindu 300 gramoko pure bat lortu arte. Esne gaina azukrearekin arrotu eta gorde. 2 koiarakada mango kasolatxo baton berotu, gelatina bertan urtu eta mango hotzakin ondo nahasi. Gero esne gaina arrotua gehitxu, nahasiko eta nahasketa horrek edalontzitxo batzutara pasa da 3 orduz behintzat osten utziko ditugu. Eta gero bukaeran lima birrindurakin zerbitzatuko ditugu. Beraz, hasi gaitezen mango kontuekin, eta mangoa zelan moztu. Mentxator, gakoa apurtxo bat ez, ze mangoak badakitzu daukala ezurra erdixen eta zapala dela. Orduan nik atzot hemendik olan alde batetik moztu, eta... Ezurrek utzen gutxi gora bera, eta ala ere beti utziko duzu eraki, gero hartu eta laban txiki batekin, gero honekin dana garbitxuko, baina, behintzat, 2 erdiolan hartzen die. Gero hementxe, nik itxeitu dana da, holako, mosketa batzuk, igual, horreketako daukat puntilla, laban txikitsua. Vale. Gero, honei, buelta emon, eta, gero atarateko da,
erreserrexa. Bai. Orduan, Esan, era pila bat daude, gero jakinda gainera birrindu inbar dugula, ez dugu zetan lasai dule, pusketak atera ez, gero zuritu inalduzue patatak zuritzeko gaiuarekin ere, eta erojun pusketak ateratzen, badago beste bat nun egiten zen, zagardo edalontzi bat hartzen zen, jartzen zen holan iskinan, eta azala geratzen zen, mangoaren aragia edalontziaren barruan, eta kanpoan azala geratzen zitzaigun, holako pila bat daude, baina, emaitzaz genean berdina, eta esan dakoa, erabili baro laukiak ikustean nahi baitu zuen, sala batean, ero konpota batean ikusteko modukoak, hor inporta zaigu, baina birrindu inbar dugunez, kasu honetan, berdin zaigu. Eta Patrik ingo duena, musa egiteko, fruta musa batez ere, errezeta klasikoa. Hau da, beti izaten da, fruta pure bat, non hor gelatina xafla batzuk egoten dien, gelatina erabili ez duzuna nahi, zabakizu gelatina behi eta txerrien da hor artikulazioetatik ateatzen da, eta hor aukera daukazue, era esan dezagun, barazki jalea o veganoa, esne gaina ez genuk erabili beharko, baina agarra-garrarekin, emaitza ez da berdina antzekoa gelditzen da, puntu hartzea jakin behar da, baina horrekin, gelatina, esan dezagun, landare jatorriko gelatina bat izango genuke. Eta gelatina ipatu dozula? Hori hidratatu imar da beti. Urrotzetan beti, hidratatu urrotzetan, eta gero, Patrik esan duenaren laurrupenean, egin beharko zan, guk egin erabiliko dugun, konpota ero pure horren pixka bat berotu, hor disolbatu, gelatina, agarra-agarrarekin irekin egin behar du, komeni da 4 minutuz irakitea, gelatinarekin ez, pixkate izatea, berotuta nahikoa da desegiteko, eta gero gainerako frutarekin hasi, eta gero esne gain erdi arrotuarekin, ez da zetan ondo arrotuta egon behar. Erdi arrotuarekin gorpu haizea sartzen diogu, eta gero, katilluetan, kopetan jartzen dugu, nahi duzuen moduan, lehen, merengearekin indugu moduan, zegatik ez, gure lima tarta, indugun lima tarta hau, apaindu gainean horrelako mango mus botoitxo batzuekin. Alatabe, niri mangoa, gustatzen gat bere hortan. Gero esaten da, mango pila bat ditut, zer ez eta neike mango musa, horietako bat, mango irabeak iabe bai egin dugu hemen txorienen, baina honena nietako, holan gainera bere puntuan dauenean, da, zabaldu eta jan. Izoski egin genuen hemen, goratzen zaretea, gaina espeletako piperrarekin, hemendik Fernando Alberdi musu bat, hori Donadoni izoskia bere asmakizuna da, eta egia kombinazio hori iruditzen zait brutala, mangoa bada zerbait leuna, gozoa, eta hartzen zenuen espeletako piperran mina gehi, gero mango atzetik dana estaltzen da, batzen da, pixkat gozatzen, kombinazio zoragarria eta erreza. Getariatik mundura, zigor? Bai, eta gero irabazi zauen. Irabazi ikugolako txapelketa batzuk gero, eta hemen filo pastalekin begin du bestolako tarta bat, filo orearekin, eta mango hainbat aldiz erabili dugu, eskuragarri daukagun zerbait bada, prezioa, jakin da nondik gehiena kanpotik etortzen direna, badaude Espainiatik etekartzen dituztela hor beraldetik. Neko kalidade honekoak, esan dezagun. Ontxe ja, azkenak egoten die. Baina bertan jaiztea moduan ez da. Ezein? Ontxe azkenak egoten die. Normalian denboraldia mangoko, Malagako mangoekin izaten da, iraia bukaera urria, eta azaro hasieran iraia bukatzen da. Nik osoena Nikaraguan, berez asiati datorren jaki bat da, baina, Ego Ameriketan oso ondo ematen doango klimarekin, eta, Nikaraguan aukera izan genuen bertan hartu, eta zuaitzetik jaso, heldu bere puntuan, labamatekin ireki, eta jateko. Eta hori izan zen, esatezu, hori daztatu eta gero, eta gukan ze jaten dugu, Eta egia da hemen batzutan batzuk oso onak daudela. Baina momentuan hartu, jaso, zuritu eta jan, eta ze preziotan, gainean umeak erabiltzen dituzte hori, beraien artean gerra egiteko. Eta ben, badauz, olako latontzietan eta etortzen dienak, honek purea, mango purea prestatuta, baina ikusi duzu, ez dala SB kostaten, behitxu gainera, ez dala SB gehitxu bera, da zelako testuria daukagun, eta bentxe, 300 gramo, 300 doiz, eta hau olako, jogurtxo batekin, eta fruktuleur batzukin, gero, gorda ingot, bota mesedez. Hori da. Orduan, haukabea, osagai guztiak, hemen daukat, pia gauza ez dituzuenak ikusten, kameran atzetik gertatzen diren gauzak, eta hemen txegin gau. Lehen osagaia prest, bigarrena bebai martxan, eta ingo duguna da, esne gaina rotu bat. Oso, no? Beraz, esne gaina.
azukria, eta listo. Bitartean jarriko hau, holan, temperatura, bueno, epeltxo baten. Bai. Eta berotuko ditugu. Pixkatez, gero disolbatzeko gure gelatina. Gelatina, hori da. Oso, ondo. Bueno, mangoa, gozoa izateaz gain, munduko 3 herrialdeetako, beraien fruta ofiziala ero da, eta bai dira India, Pakistan da Filipinas, bai? Eta mangoaren zuaitza, Bangladeseko zuaitz nazionala da baita ere. Horban bere, kontutan izateko ze garrantzia daukan mundu mailan, ez? Izan duguna, inglesak eta izan ziren eta portugaldarrak eta ekarri zituztenak, hane Asiatik gero Indiera jun ziren, eta gero gaur egun zerbait normala da. Eta, bueno, fruten artean, bitxia da baina, nik ez dakit, zein, galdetzen baizute, zeintzu dira mangoaren lehen guzuak? Papaia edo. Datillak. Bai, Bai, datillak, pistatxoak eta Indiako intxaurra dira bere lehen guzuak. Eta holan bitxikeria moduan, ero zenbaki batzuk esateko, munduko mango zaharrenak 3 mende dauzka, hau da, 300 urte baino gehiago dauzkan mango badao, badakigu duela 5.000 urtetik ero gizakiak ero landatzen dituena, eta hor dago bat, esan da, bere tamaina, munduko mango handien hemen hitz egin duen legunean ez daizu, kalabazataz, tomateataz, badao mango handiena batuza errekorra dago, 30,48 zentimetroko luzera, eta 17,78 zentimetroko zabalerako mango fruta eder bat jaso zuten 2009an. Ikusgarria. Japentza hori buru gaine erortzen bazaizu. Hene, gero kokuen gatik esaten da, baina... Kokoana beti, zuen semeak esaten modu, marrasoak hiltzen dituzte deno, ez daize beldurra, ez daize. Kokoa buru gaine erortzearen jentek hiltzen da urtean zehar munduan, marrasoa janda baino. Eta mangoekin atzera. Hementxe zigor, gelatina disolbatu dugu mango beruan, ontxe mango zai botako zau. Vale. Eta egingo dugu, lehengo, hau nahasi, da gero hau, ona bota, eta nahasi bebai. Poliki, aizea aldala kendu gabe, hor dagoen aizea. Badago musa egiteko beste modu bat, esne gaina erabili gabe, eta horretako erabiltzen dira arrautza osoak. Egiten dirana, gorringoan hasiko genituzke, azukrearekin eta nahi dugun frutarekin, zuringoak arrautu ingo genituzke bakarrik, eta gero nahaztu iten da, fruta gorringoekin, gehi zuringoak. Etu honek arrautza bat ematen da? Holan ekusita... Bueno, munduko imaginazio, baina tankia batekin bakarrik, zerrekin, Bueno, zigor, ez gaitzezen horan jarri. Biteli, mesedez. Listo? Eta horrek ematen duen, arrautzesnea. Arrautza esan duzun hortan, koloreagatik, arrautzesnea bai, ematen du. Baina, gero egisa da, sudurrera ematen bozu, honek, usain daukago hemen, bai. Pila bat. Orduan, hemen txauskat, katilutxo batzuk. Hau ingo duguna da, honekin bete. Bai. Gero, eramango ditugu, honek bai bide dauela, hotza aukitzia, 3 orduz edo. Hori, gorputza hartzeko da gelatinak bere efektua itxeko, orduan, 3 ordun ostian, etorrika gora berriz, eta, lima gainetik birrinduko, eta ia lortzen dugun musan testuria. Venga. Kromatikoki, nahiko antzerakuak, ez? Honek laranja baino, mangoan laranja baino, eta gure kamisetak mantalak horren koloria baino, daukalan horiska. Eta ontsi jarriko zau, berdea, bai? Osondo. Berbena, bai, alginun jarri hemen ostotxo batzuk. Harrituta utzi nauzu kromatikoki horrekin, ni imaginatu koloreegatik zala, baina, izkuntzaro, zeizkera tekniko erabiltzen dugun, txorienen. Eta esan kromatikoki oso antzeko dira. Uste dut kromatikoki hitzau erosi behar dizuela, eta hainbat aldiz erabildu behar duela kromatikoki. Hemendik aurrera, txorien, Bai, bini kromatikoki bi antzeko, kolore antzeko daukaten bi koiara hartu ditut. Hauek ere nik uste dut, kromatikoki. Bai, mentxe, gure mango musa. Katitxoa. Hau ni bakizeekin gustatzen zen jatea. Zerekin? Hartzen du gaieta bat honan da. Goiara beharrean gaiertak. Eske...
Ez da, aukera bat da, a ber, bakoitzak... Dituzako krematxu dauen. Nahi dauen egitea. Zauna da mangoa. Bai. Benetan, iruditzen zait fruta bat, izugarria. Bueno, Hastia, hasi dugu. exotiko gainera. Exotiko, Eta gozo, kromatiko. exotiko, kromatiko, zitriko, mango! Bueno, Bai, musian jolasten hasi dugu, eta, bueno, enbideoa botako izuegu, eta bihar txorienera etortzeko, ze gu hemen izango gara, beste bi errezetakin, luzea, laburra, kontu pila bat, eta, bai, boloko, tontakeri batzuk hori da. ere. Beno, esaten zu. Berez piztu ETV bat, eta etorri gurekin ospatzera. Agur! Agur!